Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Magia itzela gertatzen da egunero gure kaleetan. Lan ezkutu batek gure kaleak garbi mantentzen ditu, baina nora joaten da gure zaborra? Zer gertatuko litzateke aste pare batez, zaborra biltzetik utziko balitz? Zaborraren tasa garestiak aldira? Hondakinak arazo modernoa dira. Naturak ez ditu hondakinik sortzen, naturak 100% birziklatzen du. Nafarroan herri txiki batzuetan 180ko birziklapen tasa lortu da, teknika sinple baten bitartez. Gaurko saioan, hondakinak eta atez atekoa. Saioarekin hasi aintzinetik, omenalditxo bat Nafarroako paisaiari. Peñadil, Montecillo eta Monterrey paisaia idorrutzak baino gehiago baitira. Oraindik ere leku honen irudia basamortuari eta paisaia bizigabei lotuta dago, baina Peñadil, Montecillo eta Monterreyko estepak askoz ere gehiago dauka lehen begiratuan pentsa daitekeena baino. Ablitasko leku horiek itxuraz idorrak eta hilak badira ere, Iberiar penintsulako ekosistemarik interesgarrienetakoa osatu dute. Lehentasunez kontserbatu beharreko espeziak daudelako. Dupont hegatxabala izeneko estepa hegaztia eta xaboi belarra landarea. Kaixo, David. Egunon. Bueno, egunon, hemen gaude, David Orozekin, Orozen, ez? Bai. Urdiaingo alkatea eta Sakanako mankomunitateko lehendakariarekin geratu gara, atezatekoaren kontu solasteko, hondakinen kontu solasteko, hemen Sakan aldean badutelako eredu hori, eta ze pertsona egokiago, David, baina horta solasteko. Orduan, emango dugu hemendik paseotxo bat Urdiainetik, eta kontu eta solasten hasiko gara. Ederki, oso ondo. Orduan, David, nonbaitetik hasteko. Hondakinen kontua arazo handi bat da gure jendarteetan, ez? Guri etzaigu akaso iruditzen, ez? Zeren, guk botatzen dugu gure zakarrontzira, eta hori desagertzen da. Baino, hondakinena arazo potolo bat da gure jendarteetan. Nik uste baretz, zuk aipatuzun bezala, nik askotan esaten dut. Guk generatzen duguna, sortzen duguna gure etxetan, ateratzen dugu egunero kalera, eta bakarren batek, magia truko baten bidez, desagertarazten du. Baina erreixa ematen duena askoz ere komplikatuagoa da. Zer eskutatzen da normalki horren magia horren atzean edo? Hor dauden alangileak, kamioiak, eramaten da normalki zabortegi batera edo birziklatzera, ez dela? Rekurso pila bat, planetaren ustiak eta bidegabea, eta gauza asko daude gure hondakin sortze horren atzean bai. David, hondakinena gainera garesti ateratzeaz gain ekonomikoki, garesti ateratzen zaigu bertze zentzuren batean, jendarte bezala garesti ateratzen zaigu. Bira, garesti aipatzen zula. Jendeak, imaginarioan edo dauka zabor tasak eta garestiak direla. Gero galdetzen diozu jendeari, eta normalean ez dakite zenbat ordaintzen duten zabor tasengatik. Nik emango dizut datu bat. Urtero, 165 euro inguru edo ordaintzen dugu zabor tasarengatik. Bai, hemen Sakanan. Eguneko 55 zentimo. Egingo bagenu kontua mobilengatik, internetarengatik, telebista plataformengatik eta ordaintzen duguna, eta ze zerbitzu ematen duen bakoitzak alderaketa nik uste dut ondorioa garbia da. Olako magia truko bat egunerokoan egiteagatik 55 zentimo ordaintzea oso gutxi da.
Claro. oso gutxi. Baina, esaten zenuena, baina gizarte bezala, garestia da, sortzen dugun guztia, oso garestia ateratzen zaigu gizarte bezala, planeta agortzen ari garelako. Claro, eredua, gero igual solastuko gara gehiago horretaz, baina eredua nahiko absurdoa da, ez, gure jendartetan, erran nahi dut. Hartu beharrean botila bat, ez? Betetzen dugu esnez, edaten dugu, garbitzen dugu eta berrerabiltzen dugu, egiten duguna da erosi botila bat, berria, erabili eta bota. Eta orduan joaten gara, xahutzen gure baliabideak eta aldi berean hondakinak sortzen, ez? Bai, hola da. Lehen asko hobeto egiten genuen, hori dena bertzinklatzen genuen, eramaten genuen botila eta berriz beteta ematen ziguten. Orain hori alboratu dugu, horrek ez da inolako zentzurik. Hondakinena arazo moderno bat da, ez? Osea, lehenoko jendartetan ez dut uste hondakina handik sortuko ziren, beti berrerabiltzen zen, ez? Eta sortzean dago ze kopuru sortzen dugun, hor jarri barko genuke igual enfokea. Kopuruan dago koxka, ez? Bai, nik uste gure gizarte moderno lehen munduko hauetan zalantzarik gabe. Eta erran dugu kantitatea dela garrantzitsua, ez? Orden, hondakinen biltzeaz ari garela, sakanan eta bereziki urdiainen, proposatu duzu bertzen modelo bat, hondakinak biltzeko, atezatekoarena dela, hain zuzen ere hemen badugu eredu bat. Azaltzen aldi duguzu pixkat zer den atezatekoaren kontua? Bai, simplea da. Frakzio bakoitzak bakoitza bereizten dugu, baina beste tokitan bereizten den bezala, igual desberdintasuna da, egun bakoitzean frakzio bat, finkatuta dagoen frakzio bat ateratzen dugula, olako postetara, olako kubotxoetan. Astelehenean organikoa, asteartean ontziak, asteazkenean kartoia, eta berriz organikoa, ontziek, eta larun batean errefusa, birziklatu ez daiteken gutxi hori. Gutxi hori esaten dut, guk lauko etxe batean, aste normal batean, horrelako poltsa txiki bat ateratzen dugu errefusarena. Eta ezberdintasuna zein da, erran edut, zeren kubo batean ez, botatzen duzu plastikoa ez, denek botatzen dugu plastikoa batera, zergatik da ezberdina denek kubo batera plastikoa bota beharrean bakoitzak jartzea plastikoaren kuboa hor, bere etxeko... Ez, funtsian, etxean egin beharreko lana berdina da. Kontua da, sistema honek guri demostratu diguna eta sakanan ditu modelo desberdinak, ez dago bakarrik atezate, badaude kontenedoreak erabiltzen ditugu beste herri batzutan. Sistema honek bermatzen diguna eta datuetara jotzea besterik ez dago, sistema honek bermatzen digu askoz ere bereizketa datu hobeak. Efizienteagoa dela. David, eta tasei dagokienez, adibidez, badugu zenbakirik, ze birziklapen tasa du atezatekoak? Hemen sakanan, behintzat. Bai. 75-tik, 80-tik hurbil. Alderaketa eginda kontenedoreak ditugun beste tokiekin, hori jaisten da 140aren ingurura. 140. Hain zuzen ere, nik entzuna dut, Nafarroan, birziklapen tasa handiena duela sakanak, eta bigarren tokian dagoela Baztan Bidasoako mankomunitatea, Baiara horiek, eta han 140-ekoa dela. Hau da, lehenengo postuan 180arekin, ez, dago sakana, eta bigarren postuan 140arekin, hau da erdia. Erraut, aldea sekulakoa da, ez dut pentsatu nahi, azkenea postuan dagoena, ez? Atezatekoaren efizientzia ezin da ukatu izugarrizkoa dela. Bai, hori ala da. Gure datuek, duela 8 urte jarri genuen sistema hau martxan herri batzuetan, eta 8 urteren buruan datuek garbi erakusten digute. Eta, adibidez, sakanan egon ziren erresistentzia handiak, oposizio handia sistema honekin? Hemen gertatu izan da. Hemen maila txikiago batean, baina Gipuzkoan egon zen, hondakinekin batzuk erabili zuten politizatzea eztabaida eta efizientzia eta datuetara jo beharren eta erabaki zen politika egitea. Politika, maila bajuko politika esan nahi dut, ez? Orduan,
Hemen nik uste dut gutxiago izan zela erresistentzia, kanpaina izugarria, informazio kanpaina izugarria egin zen, esplikatzeko, zertan zitzan sistema eta hori dena. Eta gero, kuriosoa da, oraintxe duela gutxi egin dugu, egin ditugu elkarrizketak, inkesta sakon bat, sistema desberdinetan, eta atez-ate daukagun herrietan, herritarren artean, hobesten duten sistema, hain zuzen, atezatekoa da. Galdetzen badiezu, ze sistema nahiko zenuke, atezatekoa hobesten dute zalantzari gabe, diferentzia handiz. Adibidez, entzuna izan den argudioetako bat, ezagita argudio deituak merezi duen, baina izaten da, ere kaleak zikintzen dituela atezatekoak, ez? Usaina sortzen duela, eta bar, hori hala da? Bueno, ez, usaia. Mito bat bihurtu da. Hondekinen inguruan ari gara izketan, orduan hondakinak zikinak dira. Baina zikinak dira atezatekoarekin, kontenedorekin, orduan, ez gehiago eta ez gutxiago usaiak, eta kontenedorek ez dute usaitzen. Izatez kontenedoreak bihurtzen dire punto zikinak oso. Bai, hauek baino ikusi ditugun puntuak baino gehiago esango nukenik, ez? Ez, horiek, bai, mitoak, bai. Eta erran izan den bertze gauzetako bat, ezakit mito bat den da, niri ez behartzea aste hartetan arraia jatera, ez? Horiek dira tabernako argumentoak, ez? Baina, ez dakite, fundamento handirik ez da. Baina, bai egia dela, gure jendartetan ez gaudela ohituegi, gure bizitzak erregulatzera gehiagi, eta astoratzen gara oso ja egin behar dugunean zerbait, ez? Baina autobian 120ra joan behar dugu, bai edo bai, eta 150ra joaten dena, badaki zer dagoen. Maskarilla erabiltzera ohitu gara, ez? Barnean, kanpoan, toki guztitan. Txintxo, ia guztiok jarri dugu txertoa. Hondakinekin, zergatik ezin ditugu gauzak ondo egin. Egin behar diren bezala egin, ez? Zeren, ardura bat, ez? Sortzaileak eta hondakinen sortzaileakaren aldetik, ardura bat izango dugu horretan ere bai, ez? Pentsatzen dut nik. Claro, errango dutena da oposizioko jendeek, bazegoela bertzen modelo bat, ez? Bortzkarren kontenedorearena, eta bar. Galdetu nahi nizun hor, polemika handia egon da erraustegiarekin, ez? Erraustegiaren kontuarekin, baina hori ez alda ekonomia zirkularra. Nolabait ere, batek erranen du, azkenean erraustegiarekin egiten dena da, hartu hondakin guztiak, erretzen dira, energia bilakatzen dira, eta orduan lortzen dugu, hau dena ederra eta jasangarria izatea. Hori ez da nire eredua, ez? Errekursoak xautu, erabili behin eta ez dakit oso zirkularra den hori, ez? Eta hemen gaude, Arbizura etorri gara, teletransportatu gara. Hemen gaude Arbitzuko, sakanako konpostaje plantan, ez dala? Hala da. Eta hemen, zer egiten da? Hemen ekartzen dugu, egiten dugun kaka guztia, kaka organiko guztia, onat ekartzen dugu, ez dala? Hori da, atezatekoan eta 5. kontenedorearekin altsasun biltzen dugun organikoa, ona ekartzen dugu, estrukturantearekin edo nahastu, ondutzen utzi, eta gero, kompost bihurtzen da, beste magia truko baten bidez. Ordan, hau da pixkat lehen erraten genuena, guk botatzen dugu zaborra eta desagertzen da, baina ez olako tokietara etortzen da. Kontua da, normalki joaten dela, edo tuterara, edo urrunago, segurazki bertze herrialde batzuetara, baina hemen egiten duzuena da, hemen bertan, kudeatu, organikoa delari gainera zaborraren pisu gehiena, pisu gehien izaten duena, eta beraz, garestiena egiten duena tasa, zaborraren tasa. Hala da. Suposatzen du portzentai handi bat, pisuan gehiena zalantzari gabe, eta esango nuke, errexena ekonomia zirkular horretan buelta emateko eta berrera biltzeko. Claro, etorri garenean geratu gara harrituak, nik pentsatzen nuen, izango zela betiko planta hauetakoa, sartzen zarela, dena mekanizatua, zinta transportadorak ez dakizet, etorri gara, eta hemen badena da, ezer gutxi, daude mendi batzuk, erranduzuna, hor abar batzuk eta gutxi gehiago. Hori da.
hor ikusten ditugun monton horietan da, bueno, podetatik eta udalek ekartzen dute ona arramak eta hori dena, txikitzen ditugu, eta hori estrukturante bezala edo organikoa konpostatzeko behar du estrukturante edo materia lehor hori ere bai. Horrekin nahastu egiten dugu eta monton hauek egiten ditugu. Hemen, hola, aldiro buelta bat ematen zaie aireztatzeko eta hori dena, baina hori besterik ez, eta, bueno, segun eta temperatura eta segun eta ze materia eta 4-6 hilabetetan gutxi gora bera, ja prest dago, kribadorara sartzeko. Bentsen hor atzean dagoen katxar hori, hemen dagoen makina bakarra da, kribadora. Harritu digun bertze gauzetako bat da, hemen bai eta biori, kamariretan eri da, ez dagoela kasi usainik. Erratzen bueno, gaur bereziki egun hotza dela eta horrela gutzen duela, baina hau izateko organiko guztia metatzen den tokia, ez dago usainik. Ez, gehiegi ez, gaur egia da, bueno, gutxiago dagoela, hotzaren gaitik horrek ere laguntzen du. Baina udan ere, bueno, duela uda hontan ja martxan genuen planta, eta egun usaitsuenetan ere, etzen gehiegizkoa usaia, hori ala da. Eta erratek genuen bertza gauze bat, ere ez eulitxe gehiegi, orain eguan gaude, ez? Ez, baina, bueno, estrukturantearekin eta ondo tapatuta, ondo nahastuta eta hola, ez dira sortzen gehiegi ez da ere, ez. Eta gero, ateratzen den ondorioa ez, resultadoa, hementxen dugun hau da. Hau da, konposta eta hau erratek genuen dela nolabaiteko altxorra, ez? Bai, hau ere erresa da, simplea, onduta dagoenean kargatzen da, makina hau, kribadora, eta kribadorak egiten duena da, bereizi, estrukturante igual potoloa gelditu dena eta hori ikusi ditugu plastiko batzuk eta monton horietan. Horiek ikusgarria da, asko ikusten da, baina inpropioen portzentaian oso gutxi suposatzen du, eta gainera kribadoratik pasatzerakoan horiek alboratzen dira, eskuz kentzen dira, geratzen den estrukturante berriz erabiltzen da, eta geratzen den materia, hau da, konposta, nahi baduzu ikutuko dugu. Hau da, 21. mendeko urrea. Bai, hau da ateratzen dena, hemen ikusten da ez dagoela ez plastikorik ez ezer, hau da zuzenean, gure baratzetan eta botatzekoa, eta, nik konprobatuta daukat, ondo konprobatuta funtzionatzen duela. Landarei kriston indarra ematen diela, bai. Hau da, harrigarria ikustea begiekin nola guk bota ditugun sagar hondakin guzti horiek bihurtzen diren egiazki, ez? Honetan zerbait erabilgarri. Ikusten duzu, eta honek ez dauka, ez usairik, ez ezer. Hau da... Eta hau da, hori erraten genuena, landarea konten honekin. Bai, hau altxorra da, galdetzen digute. Ia honekin zer egiten dugun, ez? Ia saltzen dugun edo... Ze merkatua eukiko luke, baina hemen egiten duguna da, sakandarrok egiten dugun, egiten duten esfortzua, nolabait saritu edo, eta sakandar bakoitza etor daiteke ona, eta zakuak bete, eta eraman bere etxera, baratzan edo landarekin eta erabiltzeko doan. Ze garrantzitsua, gainera hau, David, 21. mende honetan, noiz materialak ere eskasean hasten diren, bukatzen hasten diren, eta agroindustriarako eta nekazaritzarako beharrezkoak diren materialak ere bukatzen ari diren honetan, sakanan bertan izatea beharrezkoa dugun elikagai horiek, ez? Hau da egundokoa, ez? Bai, naturala, gertukoa, kilometro zero, hemen geratzen den altxorra. Hori da. Hortzen, Daviden hitzak sakanatik Nafarroan haundiz badugu ikasteko, eta gaur zertxo egite ikasi dugu, 15 minutu hauetan, baina hurrengo batean gehiago. Mila esker handiz, David. Eskerrik asko zuei. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.